estatuak berretxe egin du hilabeteetan salatzen gabiltzan injustizia, larrialdi demokratiko batean bizi gera, epaiak ez dio bakarrik-herri katalanari eragiten, baizik eta herritar guztion oinarrizko eskubide eta askatasunei eragiten die, eta horregatikan beharrezkoa da Euskal Herritikan erantzun zabal eta sendo bat artikulatzea, egoren larritasunak hala eskatzen du, eta horregatikan gaude gaur hemen, baino ez gaur bakarrik, baizik eta aste osoan zehar mobilizatuko gea. Adibidez, batik bat, larun batean, 19an, Donostin, dei egin dugun manifestaziora ere. Epaiketa politiko honen amaiera justu bakarra absoluzioa zela ozen aldarrikatu dugu hilabeteotan Kataluniako, Euskal Herriko eta Espainiako zein oroa nazioarteko milaka ahotsek.